kaixo lagunok! Aupa Durango eta biba Berango! Badakit santurtzin gaudela. Baina, esaldi polita iruditu zait bizkaitarrak agurtzeko. Aizue, gaur ez usteko itzela prestatu dut zuentzat. Zaudete! Gaur, hemen, zuzenean eta esklusiban, zuentzat, puxika, landarea, pertxeroa eta lanpararen alegia kontatuko dizuet. Behin, bazen, ekialde urruneko dendari baten etxean, lanpara zoragarria. Lanpara benetan Lanpara zoragarria. Lanpara zoragarria. Ara, lanparak kale egin digu. Berdin dio, zer remedio. Aizue, gaineranik, errekurtso handia ditut izlari bezala, beraz kontakizunarekin jarraituko dut, eta puxika landarea eta pertxeroaren alegia kontatuko dizuet. Pertxeroa, bazen pertxero bat berezia, espeziala, aizue. Orduan, zaudeten duzu. Pertxero. Ara, pertxeroa gabe geritu gara? Bostaxola, periko hartola! Nire rekurtso handia ditut izlari bezala esan dizuet, eta nire retolika zoragarriari esker, jarraituko dut landarea eta puxikaren alegitxoarekin. Serafina izena zuen landareak, eta haragijalea zen landaretxoa. Mesedez. Bai, baina zaudete landarearena kontatuko. Aizue, kontu hau oso itxusia jartzen ari da, Oso itxusia, hemen mamu beldurgarrien kontua dirudi honek, Txiribiton! Martxa honetan psikologoan bukatuko dut nik. Ai, txirribi, rollo mordoioekin psikologoa ere espertuko litzateke! Ai, txirrispio, jartzak hemen fundamentu pizka bat ire diskurso loa arazleak utzita bagolio. Azken batean, iaiz eta gure kapitaina! Bai, benetan, taldeko kapitain prestua naizela uste duzu, Kapitain prestua ez diat nik esan. Kapitan pilotua!
Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, ja, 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 ja. Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, ja, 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen bazait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio xatiarran horri. Kapitaina da txit beltza, Kapitaina da txuria, dirudiena alkitrana, ja, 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 ja. kapitain korajetsua, Kapitain korajetsua, eta gainera indartsua. ja, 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen bazait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio xatiarran horri. Deuseren beldurrik ez du, Deuseren bildurrik ez du, inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Deuseren beldurrik ez du, Deuseren bildurrik ez du, inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. buruan jartzen bazait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio xatiarran horri. Arratsaldeon Santurtzi! Arratsaldeon, aizue, nor da? Ongi pasatzeko gehien ekarri duena. Altxa besoak, ja? Ai, zenbat, ederki! Aliato! Aliato! Sayonara, eskutsuflato! Ara, ona hemen, festa gogoz etorri zaigun Santurtziarra, ongi etorri? Balkatu, baina ni naiz Santultziala. Orduan Portugaletekoa, ala Barakaldokoa, edo Errekaldekoa. Ez Balakaldokoa, ez Portugaletekoa, eta ez Elekaldekoa. Aizu, ele izkia izugarri gustatzen zaizu zuri, Ele mentala... Baina zer eraldia. Aizuta, nundik antzatoz, jakin badaiteke behintzat? Eguzki jaiobelialen lulaldetik, Japoniatik. Fujitsu, Toshiba, Toyota, Aliato. Ara, Japonia, wow, lurralde eder eta urrun hori bai. Oso ulun eta edela bai. Aizu, eta zer gara etorri zain urrutitik? Argazkiak atelatzela. Argazkilari profesionalatzea, hoxe. Ez, turista. Tu lista, baina zer graziosoa. Aizu, eta ze iruditzen zaizu argazki dotore bat ateratzen balin badiazu? Ja, Zuli eletlatua atela, aliato, nik modelo onena behal dut. Altista, altua, guapoa, talentosoa, aur guztien kutxuna. Txirri, zu txirriren bila zabiltza, noski. Ez, txili ez, nik txili baino modelo azkalagoa behal dut. Orduan, mirri? Mirri ezagutu nahi duzu? Mili baino modelo handiagoa behal dut.
Txiribiton erretratatu nahi duzu. Eta ni mito bati buruz hitz egiten ari naiz. Tlikitlaka tlikitloneko idoloa, garai berrietako simboloa, Pepillo makinari aparta, Pepillo zan! Pepillo, haze burrustada. Tila, ez jali olela. Nahi baduzu, eletratu bat atelako lizut. Ederki? Tira, orain nire txanda da, bai? Santultziko oloigazli edel bat emango dizut, potxolo. Ia ba. Gerturatu pixka bat. Hori da, gerturatu. Ai, aintzea guapoa. Lehenengo plano bat aterako dizut. Ha! Atxiz! Atxiz! Agul, benul. Arratsaldeon, txampiñoi nazkanteak! Gaur, ping-pong partida izela jokatuko dut zuen kontra. Bai, eta txiki eginda utziko zaituztet. Bai, ase! Dale! Iso, kirikizio. Entzunendo, dei oso garrantzitsu baten zainago. Oso garrantzitsua, Oso garrantzitsu txipionezkoa, Baldakizue, nork deitu behar didan. Zulondo, Txantxibiri bidaia agentziatik deitu behar didate. Bidaia exotiko bat antolatzen ari naiz eta dantzarienea, errotxapea, amoroto, salmames, legutiotik pasata. Txango polita, Ai, Zulondo, txirri eta txiribitoni, ez diete zer esango a fastidiarse. Neu bakarrik joango naiz. Aló, mirri potxoloa aparatoan, nor da? Mirri potxolo ez, mirri txotxolo. Ara, telefono berritxua, Ze modernoa,
Alo, nor da? Ara, hau txori, esaguna gertatzen zaite, baina auskalo nor den. Aitzu, zer nahi duzu? Egin ziri eta egin txantxa eta egin berriro ziri gu gara txantxibiri! Ui, txantxibiri gabiltzanian, elorrioko kalian, amalau atxo trompeta jotzen, zazpiestoren gainean. Erki, aizu txantxibiri, prestatu aldi da zue bidaia? Eskaintza berezia? Wow! Sebastopolera joango nahi orduan. Ez, Acapulcora joango zera, baina txirri eta txiribiton gonbidatzen badituzu. Txirri eta txiribitonekin? Eso. Olagarroen nazioarteko kongresura nahiago nuke joatea. Ze? Mexikanada bat kantatzeko? Bai xeleberak direla, txantxibiriko hauek, ea ba. Y si Adelita se fuera con otro, la seguiría por tierra y por mar. Si por mar en un tren submarino, si por tierra en un bicicleta militar. Oso Bai, ondo! flipagarria, Bai, benetan, oso ondo! Erantzuna, orain bidaliko dizugu, faxez! Aixo. Flash bat bidali behar diote, nolako emozioa. Ea zer dioen flashak, ea? Bidaia exotiko bat izan omen duk non ez? Bai, Saturnora joan nauk, txantxibiriko esker. Gure astronauta zapabururi, aterrizatu ezak orain egundoko sekulako festa antolatuko behar duguta. Bai, festa itzela benetan. Bai! Baina ondo divertitzeko, ondo pasatzeko, ez dago bidaia exotikorik egin beharrik. Nahikoak dira. Lagunak, humorea eta musika! Bira mundua, iztun gordelek mutua. Tira izkuntza, berriek askizarra butza. Berlingo arresia, noizbait bota ziguten, ara non bi aldetan, berdin hitz egiten den. Arkakusen alubafen salten kosken irristotzen. Kastela oren lanak, gallego ederrean, Akoruña Orensen, Lugo ta Pontevedran. O mariño pequeñiño pescando ver dominio. Tira mundua, iztun gordelek mutua. Tira izkuntza, berriek askizarra butza. Txinatarrak Pekinen, lanera bizikletan, pedaleiera ginez, joaten dira izketan. Kontxitin, kantxo, txintxo, txulapin. Afrikako partean, hizkuntzak zien toka, baina suahilia da, euren arteko soka. Gaua, irundan, burundan, dumbo, kulunkon. Bira mundua, izkun gordelek mundua. Tira izkuntza, berriek askizarra butza. Inglesa zabalena, mundu osoan zehar, naizta gure aldean, ez egunero behar. I am jolastin in London, I'm casting in Washington.
arabiera zaharra, kulturbide kutxuna, zenbakien sistema, guri utzi ziguna. Hala, hala, hamala, Mohamed, salai baba. Bira, bira, bira mundua, izkun gordeleko mundua, bira, bira, bira izkuntza, berri ikasi zarrakuntza. Bira, bira, bira mundua, izkun gordeleko mundua, bira, bira, bira izkuntza, berri ikasi zarrakuntza. Sartuta ditugu eta jarraian bat aterako dugu, ia ba. Ea, santultzialak, bala. Hala! Ia ba, nordugun gaurkoan. Ikus dezagun. Hauxe! Ia isiltasuna mesedez. David García! Opa, David! Zorri, eskar! Zona, David. Arratxaldeon. Ia, galdera bat, marrazki bizuna gustatzen zaizkizu? Bai. Zein da gehien gustatzen zaizkizunak? Adibidez. Tok. Adibidez. Denak? Sintxan ere bai? Bai, noski. Ea, konta iguzu, zenbat urte dituzu? Lau. Bada zerbait. Eta norekin etorri zara? Amarekin? Norekin etorri zara? Amarekin, aitarekin, ala lagunekin. Oi, hau urduritasuna gaizue, lasai, David, lasai. No, heldua da, bakarrik etortzeko. David, galdera bat, ze espero duzu opari, ona ala txarra? Ona, hombre, jakina, David. Eta prestat zaitez, orain zu eta biok, katxiruloak ipini barrituguta. Eskerrik asko. Ea, David, zatoz. Ederki, David. Eta barkatu, etxean banengo bezala portatu nahiz eta. Ondo. Ea, motel. Tokiak araua dauzka eta zinan kutziki bile. Zure txanda orain. Ederki, David, hartu erruleta begira hartu. Hori da, eta bat bitairu, eman! Emakizu zen tokatu zaizun? Ara. Bizikleta mundiala! Zoriona, David! Emetxe daukezu! Ara, zer gamazun etxera, David! Pozik egon gozeala? Bai! Ederki babote, zoriona! Guazen! Guazen, David, zorri gudekin! Zioarekin jarraituko dugu. Dori, eta dori. Pelotan.
historiak. Lehen kapituloa. Nire barruko ahotsaren agindua. Popelas, Txiribiton, Mario Bros eta Pokemon. Lagun maitea. Txandaka jolastuko aldiagu? Hipopotamo sekena, etzi jokua utzi nahi. Mirri, deskuiduan ez du gaixo egongo, ez da? Molusko hau, ez zago gaixorik, hiperkonzentratua baizik. Badaki zer egingo dugu, beira. Denon artean bere izena esaten badugu ozenki, deskonzentratu egingo da, ea. Nik esatean, 1, 2 eta 3. Txiribito, ozenago! Txiribito! Ai, hau arazo larria da, Teknika zorrotza erabiliko dugu. Zer da Txiribitoni gehien gustatzen zaiona? Oso argi dago, baserriko txoixoa! Akabo! Baserriko txorizoak ez badu eraginik lortu, hau ez du gure Txiribiton. Nik enduko zidatoni ludopatia. Ikusi eta entzun. Txiribiton, mesedez, ez adiaztoratu, motel, ez adiaztoratu. Ara, ipurrustaka ez da izten bakoitzean, Txiribiton, uda ilundu egiten da. Udazkena itundu, eta negua goibeldu. Eta Txirriren orte erizeriari, ies egiten dion bakarra, uda berria du. Uda berria. Uda berriak bazter guztiak, ditu ederki lorez jazten. Egun argia, zora garria, era honetan direla zen.
zelai handiak, intza bustiak, ederrak zaizkigula agertzen. Orman urria, guri-guria, lurretik ari direla saltzen. Angereziak gorri-gorriak, arbolako itizkigu ematen. Hemen zoriak, alde txikiak, txioka ari dira kantatzen. Nekazariak guzti-guztiak, pozaren pozez oi dira aurkitzen. Gauza gokiak, uda berriak, dituelako mundura ekartzen. Aupa lagunok! Aiztun dokillo, nahi irutzen zait beste txirrinda mundial bat oparitu behar dugula. Ez ez uste? Nik uste baiet. Bai, ala? Nik uste baiet. Ederki, atera ezagun bat partaide Ea zer bat. dion gure ruletak, ara, zenbat santurtziar gure saskian. Santurtziar asko, baina partaide bezala bat bakarrak. Baina- Hauxe! Bakar batentzako txanda. Noski, ian hor dugun isiltasuna mesedez. Diego Luengo! Diego! Apa, Diego! Hori da, arratsaldeon, Diego! Arratsaldeon. Aizu, Diego, zuri zein da gehien gustatzen zaizun kolorea? Urdina. Urdina! Eta gehien gustatzen zaizun zenbakia? Amabi. Amabila, aukera polita. Ai, Diego, urdina eta Diego, amabila. ze bihurri aurpegia daukazun. Ez? Txintxoa zara? Bai. Bai, eta hortzoiek nun daude? Erori? Erori zaizu hortza? Bueno, aziko da berriz model, aziko da Ai, berriz. noskita ederra gainea. Diego, norbait agurtu nahi alduzu. Ja ba. Adibidez. Zure familia, adibidez? Familia osoa, Bai. ba, agurtuta geratzen da. Oso Txaloak ondo. Diegorentzako momentuz. Txalo zaparra bat Diegorentzako, zatoz nirekin, Diego. Orain zure txanda baita. Tira, Diego, ez Eta, dago arau handirik, badakizu baina zer egin behar duzun, kontzentratzea ondo etortzea, Beraz, kontzentrau, hartu ruleta, eta eman gogor! Ai, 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 ai! Epa, oso ondo! Diego, baina. Nirri atera duzu, haze sorte ona. Haze programa gaurkoa, izu badakizu ze tokatu zaizun. Ez. Opari oso ona, hemendikan aurrea, trikitroneko guztia zurekin jongo gea Ez. oporretara. Ara ze tokatu zaizun. Camping denda zoragarria! Camping denda! Hori ona, bera, metxe dakazu. Ara, Diego, nola joan hartzara honekin? No, adibidez, Campingera, mendira, taldeko herriren batera. Zorionak ba, Diego, gero arte lagunok. Venga, agur! Aprobetxatuko duzu, Zuko ditia. Ederta pasatzen ari gara ezta? Zertakoka matxakatuko zaituzten. Batzuei pin, eta bestei pan. Pin, eta
ikusi nahi alduzuen magia? Bai, bara, gozatu nahi balin baduzue, zuekin Iñigo Magoa! Kaixo, zer modu zaudete? Ez da ezer entzuten, zer modu zaudete? Ez da ezer entzuten, zer modu zaudete? Beno, orain zerbait entzuten du. Beno, nire izena Iñigo da eta Magoa naiz. Eta orain, magia esperimentu bat egiteragoaz eta guztiok egin behar duzue. Zu ere bai, maitane. Noski, nik egingo dut. Eta etxean ere bai. Guazen egitera, ipini atxamar lodia gora. Ea, emperadore erromatar bezala, oso ondo, atxamarrak luzatu, eta guztia bera. Beste eskua berdin, ipini atxamar lodia gora. Atxamarrak luzatu, eta guztia bera. Baina beste aldetik, horrela. Eta orain, begira. Oso ondo. Orain mugitu atxamar lodiak. Buru. Oso ondo. Eta orain mugitu atxamar txikiak. Piri. Ea, atxamar txikia berriro. Oso ondo. Eta orain 3 zenbatzerakoan nik bezala egin behar duzue. 1, 2 eta 3. Ez haizu atera. Eskerrak mago bat daukagula hemen. Eskerrik asko! Beno, maitaren, itxaron pizka bat. Nola itxaron, baina nola dijo Iñigo? Non sartu dau? Iñigo etorri? Kuboa. Eta nola dago kuboa? Utxik. Ba? Aizuen nik galdera bat daukat. Zuek badakizuen, oiloek arrautza jartzen dituztela. Bai ala bai? Beraz nik oilo bat eukiko banu, arrautza bat eukiko nuke. Baina nahizue, oiloak arrautzetatik jaiotzen dira, beraz, nik arrautza bat eukiko banu, oilo bat eukiko nuke. Bai ala bai? Baina nola demontra eukiko nik oilo bat, lehenago arrautza bat ez balin badaukat. Edo alderantziz, nola eukiko dut nik arrautza bat, lehenago oilo bat ez balin badaukat. Aizue, zuek ze uste duzu ez? Ze izan zan lehenago? Oiloa, ala arrautza? Oiloa, ala arrautza? Tira, ni gauza bat badakit. Lehenengo, Iñigoren magia izan zen.
txiribiton, bale? Bizkarreten azten bagatuk, ire txoixo otarteko hori ez dugu inoiz aurkituko. Deskuiduan ez duan meriendatuko eta orain ahaztu, ez da? Entzun? Uau! Oixo, txiribiton! Discovery espazientzuaren txutxua dirudi. Arrano pola, nor karraio lapurtuko zuen zorioneko otarteko hori, Mirri, zer duk hori, Zer da hori? Euskal Nortasun agiria, edo astoak gidatzeko baimena, auskalo! Gezurra! Txiribitonen lukainka hauan hori. Ni pentsar, lukainka hori bakarri zegoan, ume surtz, beraz esuen txiribitonena, eta gainera inorena izatekotan, idea izango guen. Nirea? Zergatik nirea? Txartelean, argi asko jartzen dik, osagarri nagusia, txirri okela. Txerri okela jartzen du hor, txerri eta ez txirri. Txirri, txorri edo txurri, familia bereko lengusuak denak. Ogia? Ojo, ogia ez, ni paidazo moñoño izateaz gain, egia salea ere banaiz, ez dut inoiz gezurrik esaten. Ta ogia lapurtu izan manu, bere ala itortuko nizuegen. Laguna euskorra ez beretan, Mirri, baina oraingoan ez aiz irearekin aterako. Juanita Kukurruku detektibe apartak argituko du misterioa. Juanita Kokoriko horrek, bere itzela ere zigek aurkituko. Iago horrekin. Juanita Kokurruku detektibe aparta, bai, txirri naiz. Bai, txirri lerdo eta plastamaria, bai. Tira, begira, zure beharra daukagu, munduan inoiz eman den misteriorik misteriotsuena argitzeko. Zatoz, bai. Mil esker. Ikusiko duzue, Juanita detektibe apartak argituko du misterio hau. Emakume honek oso begi ona baitauka. Oso ona! Kaixo, txirri! Oso dotore ikusten zaitute, Bai oso bizta ona zaukak, Txirriko koloa, farola itxuzi horrekin naiztu du. Juanita Kukurruku andere txit ederra. Ni naiz txirri, ni! Eta hemen nago! Hau deskuidoa. Banengoen bani, argalduta ikusten zintu dala. Tira, aldez aurretik mil esker zuona etorritzerarako. Arazo bat daukagu, misterio bat daukagu. Txiribitoni ogia ebatzi diote. Eta lapurraren bila gabiltza. Eta zertarako nahi duzue lapurra bilatu? Ogia aurkitu eta listo! Baina nola esango nuke,
ore eta errespeto kontu bada. Uste dugu lapurra mirri dela. Ui. Bueno, orduan nire asmakizun supersonikoa erabili beharko dugu, Beno ba, gure susmagarri nagusia itaunketan lekuan dago, beraz, zu, txirri, eseri zure lekuan. Stop eta stop. Oraindik ez baitu telebaki non jarriko naizen. Ez dakit, ba... Ja, uste dut, bizta hobea dagoela, ez da? Niri horrelako kaskoa jarrita, txirri buru handi horri, lapiko handi baiari barko dio, txiribiton. Beno, denok prest? Bai. Egia erantzuten baduzue, argi berdea piztuko da, argi, Eta gezurra erantzuten baduzue, gorria ikusiko duzue. Eta erantzuten espadugu? Beno ba, zure txanda. Nola duzu izena, txirri? Txirri. Eta orain zu, nola duzu izena? Brad Pitt! Super Mirri! Orain zeure txanda, txirri. Zenbat urte dituzu? 15. Tira, barkatu. 25. Hogeita hamar. Hogeita hamabost, tira, hogeita hamabost, eta zer, hogeita hamabost. Txalorik ez, aizuet. Hogeita hamabost, kosko bilo bakoitzean. Ea, Mirri, zure txanda. Zenbat dira? 2 gehi 2. 2 gehi 2 zenba diren? Bai. Oso galdera errexan. 2 gehi 2 alegia 2 eta 2, bat eta 2, eta bat eta 2. Nola nahi duzu, dezimalekin egitea? Zer, betiko 2 eta 2 edo nahi hau duzu matematiko modernoetan. Ba, 2 eta 2, batira, matematiko ospetsu guztiak ez datoz bat, baina gutxi gura berak gehienako la ospetsuenak, uste dute 2 eta 2, 6 direla! Aupa Einstein! Abai, ni Einstein, nor raiz ba, Perro Miguel Etxenike 35 urtekin.
etxenik ez, baina nire ikasketak Harvardko unibertsitatean egin ditut. Harvarden ez, esan nahi nuen, Deustuko unibertsitatean. Tira, Mondragon unibertsitatean. Tira, handereño Mari Carmenen ikastolan ikasi nuen, eta gainera korrespondentziaz. Argi xagok, garunak ere korrespondentziaz bidali zizkiaten. Juanita, zergatik ez diozu egiten behingoatik interesatzen zaiguna galdera? Kontxo! Beno, ondo da. Ea, Mirri, zure txanda. Zuk ostu duzu txiribitonen ogia? Txiribitonen ogia? Bai. Nik lapurtu? Bai. Eta zertarako lapurtu behar nuen nik txiribitonen ogia, ez da? Erantzun favorez. Orain erantzutean nahi alduzu? Bai! Baina orain, ala orain gero esan nahi dut, orain aldi baldintzatu edo potentzialean. Orain! Ba, ni pentsar, nik ez du lapurtu txiribitonen ogia. Ai, Mirri! Mira, Santurtzi, eskerrik asko guztioi! Eskerrik asko tortzeagatik! Bale, txuriko gara laste! Kalian bera, kalian gora, zezena. Kalian bera, kalian bera, kalian gora, zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Mira, Santurtzi, zer moduz pasatu duzue? Bai, eta ea, zenbat barre egin duzue? Aizu eta zeintzuk dira gehien maitatzen dituzuen 3 pailazoak, Tira, hori galdera erreza da. Abai, erantzun ba? Tira, nik izen bat esango dut. Eta zuek besoak jaso, olatuarena eginez ados? Venga ba, txirri! Mirri! Txiribito! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos.
Aita periko seme joaniko zer daukagu afaltzeko. Aita periko seme joaniko zer daukagu afaltzeko. Aza olio gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko seme joaniko zer daukagu afaltzeko. Aita periko seme joaniko zer daukagu afaltzeko. Aza olio gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Altza Felipe trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe trulalai, trulalai. Altza Felipe trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe trulalai, trulalai.